Utsuberekin, arrate esan duzu, laguntza handia izan dela. Handia. Utsuberena liburuaren, azken emaitza horretan. Bai, antolamendua. Noraino sartzen da editore bat, idazle baten lanien? Galdera hona da, nik uste idazleen arabera, eta lanaren arabera. Batzutan ja dago oso aurreratuta lana, bidaltzen dizkizuten eskuizkriboak daude ja oso aurreratuta, eta beste batzuek bidaltzen dute hasierako ideia horrekin, eta gauza batzuk ja idatzita, baina ez oso argi nondik jo nahi duten, eta orduan bai hor eskua sartzen dudala nik, kasu honetan, baina kontu handiz ibili behar duzu, eta hasteko behintzat jakin hori ez dela zure obra, hori idazlearen obra da, gainera normalen izaten da bihotzetik atera zaiona, eta errespetu handiz eta tentu handiz landu egin behar duzu, baina nik uste idazlearekin batera. Idazle bakoitza mundu bat izango da, bai? Bai, batzuek nahiago dute bakarrik lan egin, agian hasieran aholkutxoak eman, gutxi gora bera zeintzuk diren iradokizunak, eta horiek ja kontuan hartuta haiek lantzen dute, eta gero bidaltzen dute. Eta Arrateren kasuan izan da hasieratik, ez? Hautaketa egin genuenetik, lankidetza bere lana da, sorkuntza da berea eta liburua berea, baina hor gaude pixka bat, zakit, batzutan oso zaila da saltzea ze lan egiten dugun, baina nik irudikatzen dut, aur batek ematen ditunean lehenengo pausoak, nola zauden gutxi gora bera hor ondoan ez erortzeko, eta nik uste hori dela, ez? Zuek nabaritzea hor gaudela ondoan. Psikologia handiarekin, leunki baino nirmoki ere bai, orduan bereziki ipuin batzuk kanpora junztirenean, nora jundira ipuin hau zergatik, en fin, baina pentsatu nun, ikusi nuen garbi, eta egia esan kriterio oso onarekin, esan zuen hau bai, hau ez, Claro, laguntzeko dalako. Bai, hori da. Baina egile moduen usuek esaten zuena. Karo, ze puntutaraino nire lana ipuin hau ez. Ez, baina berak badaki aholkuak ematen, gainera literatura asko dakienez, oso iritzi errespetagarria dauka, eta nietzat behintzat oso lagungarria. Berrikasketa bat egon da? Liburuan hasierako ideiatik kaleratu den... Ipuin batzuk bai landu ditu, beste batzuk ja zeuden nahiko bukatuta eta pintzela batzuk eman dizkiozu, baina oso gutxi, eta batzuk bai egin ditu hasieratik. Ideia bai zehon, baina sortu. Lehenengo bilera horretan ez dakit gogoratzen duzun, baina lau joan ziren kanpora, directamente. Nik uste dut hartu zuela momentu horretan sustoa, baina ez oso atsegina izan zen euki genuen dialogo hori. Oso zuzena, bai. Eta esan nionean lau horiek, hiru, eta laugarrena izan zen pixka bat moldatu behar zenuela, nire ikuspegitik, hasieran oso ongi hartu zuen eta jarri zen lanean, eta nik uste oso gustora egon zara, ez dakit nola izan den. Elkarrizketak hasten ziren ipuinekin, bukatzen ziren, irakurri duzu azkenekoa ez dakin horrena, eta azkenian literatura ere asko hitz egin dugu, joko literarioan inguruan ibili gara denbora guztian, eta ia esan, nik uste dut aberasgarria izan da behintzen niretzat, eta beti ikasten da, eta... Zalantza barik, galdera, erantzunik ez daukan galdera hori, zer behar du? Liburu batek, editorea nor izan dere aldatuko dalako hau guztia, ereinen orain zeu usue, belaunaldi berria, emakume ikuspuntua, gaztie, zer behar du liburu batek zuretzat? Irizpideak aldatzen dira, nik proposatzen ditudanak dira nireak, eta agian beste editore batek, beste batzuk izango ditu, eta agian lanketa izango da desberdina, ez? Kasu honetan, nik ditut referentzia batzuk, irakurri ditudan liburuak, eta gustoko ditudanak gomendatzen ditut, irakurri hau, agian zure tonua honen parekoa da, berdintxua, eta agian hemendik hartzen alduzu ideiaren bat. Nik uste, eta nik behintzat egiten dudan lanketa da,
hasieran ikusi zer den proposatzen duena idazle batek. Nik segituan ikusi nizun tonu ilun hori eta nola bihurritzen, zuk esan duzu, bihurritzen zenuen egunerokotasunean ematen alden zerbait, ez, estena bat. Eta uste dut hasieran komentatu genituela referentziak, ez? Komentatu genuen Carver, Samantha Schweblin, eta horiek irakurri zituen, hori da. Eta hemengo idazleak ere bai. Ipuingile oso ona daude hemen, lehen komentatzen genuen ere bai, eta horien inguruan ere bai komentatu genuen, eta are gehiago berriro irakurri genituen gauza batzuk, eta bai. Oso ados nau, ipuin liburu zoragarria dauz Euskal Herrian azken urtietan, eta azken urte luzietan esango nuke, orduan zer behar du liburu batek, ezberdina izateko, ja eginda dagoelako eta euskaraz kalitatean biz eginda daudelako ipuin liburu asko, zer ikusi zenion liburuari? Maltzurkeri puntu hori idazterakoan, eta gero oso estilo zuzena zeukala. Ez dut inongo arazorik irudiekin eta metaforekin, baina iruditzen zitzaidan oso estilo zuzena eta oso erraz sartzen zela. Hala ere, momentu batzuetan ikusten nuen, adibidez amaierak, ez? Komentatu genuen. Hori da, azken ipuin hori sortu zuen, ez ere zertik, esan nahi dut, mersi eman ipuin hori. Ideia hutsa zuen. Hori da, eta hori, planteatu zuenean ideia, eta gutxi gora behera eman zenidan dena idatzita, ikusi nuen amaiera hori etzela ipuin horrena. Eta esan nion. Baina zuk hau irakurrita ez duzu hau ikusten, eta irakurri zuen berriz eta esan zuen, ostia, eske hau etzen amaiera, eta egin zion, berak pentsatu zuen amaiera, eta nik ere pentsatu nuena hasieratik, eta, bueno. Zeuri, Uxue, zer gustatzen zaizu irakurle moduen, galdera egingo dizut eta esaten zabiltzena, ipuinek eta ordenatzen egon garanien, a priori, zure lan oso polita dela, ematen du. Izango ditu bere argilunak. Zure lanetik ederrena zer da, Uxue eta zeuk zer irakurtzez irakurle moduen? Ederrenan ikuste dut dela idazlearekin lan egiten duzunean. Dialogo hori da berazgarria niretzat. Nik esaten dut eta esaten diet beti horizontala izatea nahi dela gure lana. Beti entzungo ditu dela haiek esaten diatena, agian euren lana da, orduan eske gertatu zitzaigun ipuin batekin, ez nik bat ez nuen argi ikusten, baina berak argudiatu zidan, zergaitik nahi zuela horre egotea, eta aurkitu genuen zirrikituren bat, ez, eta azkenean hori jarri genuen bilduman. Eta nik uste hori dela, pixka eta harremana idazleekin. Zuk esan duzu asko ikasten duzula, baina nik ere asko ikasten dut idazleekin, eta harreman hori sortuz eta dialogo horrekin. Eta niretzat garrantzitsuena edo bintzat atentzioa ez dakit. Lanetik kanpo zer irakurri ezin eskuera, baina. Hori da. Hasierek ematen didaten niri, ez dakite, hasiera on batek. Harrapatzen zaitu. Bai, bana izali bai. Hor nik uste ikusten dela asmoa, idazlearen asmoa. Nora eramango gaituen, izan daiteke deskribapen bat, edo irudi bat, edo pertsonaia batek hitz egiten duenean, eske badakizu hor, ez dakizu zer gertatuko den, baina asmo hori ongi irudikatzen duenak behintzat harrapatzeko boleto handiak ditu. Eta niretzat hasierek daukate. Eta niretzat aldiz, barkatu, literatura hitz egitea eta hainbeste dakien norbaitekin ez da erresa. Eta gainera, zure obran hainbeste sartzen den pertsona batekin, ez da? Ez duzu jo, Zagutzen du perfectamente, kontatu nahi nuena, esan nahi nuena, eta ze puntutaraino iritsi nahi zen hori kontatzera ala ez, ez? Hori ez da erresa, aurkitzea, eta argitaletxean aurkitzen dugu, eta hori da oasi bat.